Y para nosotros fue un orgullo, la verdad, poder contar con la etapa de Lechulia, ¿vale? Pensamos en un recorrido que pudiera trazar parte del recorrido que se hacía antiguamente en el Premio Primavera, y hay puntos que son comunes, ¿vale? O partes del trayecto que son comunes, ¿vale? Y también yo me gustaría destacar hoy que es una de las opciones que tenemos hoy en día a tener el pelotón UCI Pro Tour en Amorebieta. Agradecer también a todos los colaboradores que estáis aquí. Sin vosotros nada de esto hubiese sido posible, ¿no? Vale, es que recasco a todos y le cedo la palabra a Andoni. Berriro be, lortu dugu, ba, goi mailako txirrindularitza, gure herrizen ikustea, eta dator, ba, bai itxulen eskuti, nola ez, baina baike, Sociedad Ciclista Amorebietak, ba, hartu duen impulso berria, ba, zuzendaritza berriarekin. Bestetik, pozgarria da Ekin Kooperatiba egotea gaur hemen, Ekinek beti, eta dinotenean beti, beti, lagundu dugu Amorebieta Etxanoko herriari eta udalarekin eskatu izako nien edo zer guztetarako beti egon di esprez eta benetan eskertzekoa da euritekin kompromisoa herriarekiko eta pozgarria da urte urruna eukitea eta bueno, jakin badakit etorkizuna oparoa deko zuela, beraz, orantzi jarraitu, ona izango da herriaren txako, zuen txako bebai, baina herriaren txako bebai. Bestetik, Aitor Zilloniz, laguna, auzokoa, txirrindulari ohia, eta gaur egunean, ba, enpresa bat egona gure herri zen, eta egiz esan da, enpresa eukie benetik beti lagundu dugu, ba, herriko jarduerakaz, eta txirrindulariarekin bebai. Beraz, Aitor, ba, aberekin egin beste urte ekin bozu ezuek bai, eta jarretzen zuen laguntzen, eta benetan ezkerona luzatzea zuei. Horten bosgarren etapa, azken etaparen atean, atarian, azken etapa, Eibarko klasikoa izango den etapa horren atarian, Amorebietan izango dugun etapa oso garrantzitsua izango da, bai Amorebietako zaleentzat eta bai itzuliarentzat. Eta azken buelta hori, nik ez nuke esango nundi pasatzen geran ere, ba, ez dutalako ezagutzen hemengo errepide zirriborro hauek, eta baina eta ikusiko ez duten nolako espektakuloa izango da. Eta gaina, bai txirrindulariei eta bai zalei gustatzen zaio olako ibilbidea ipintzea, zuzenien ikusteko polita delako eta gehien bat telebistaz izango duen presentzia oso polita izango delako. Irtengo gara Ekinen instalazioetatik eta amaituko dugu herriaren erdian eta aber ze espektakulo sortzen da eta ni seguru nago polita izango dela. Bien, decía que en nombre de Ekin quiero empezar dando las gracias, eskerrik asko Zeta, por dejarnos ser una parte activa de esta 62 edición de la Itzulia, al permitir, bueno, pues que esta quinta etapa salga de nuestras instalaciones. También eskerrik asko al Ayuntamiento de Amorebieta Etxano, a su disposición a que hayamos formado parte de este evento tan importante en Amorebieta Etxano. Y por último, a la Sociedad Ciclista de Amorebieta, que nos hayáis permitido pues, colaborar en lo que es la preparación y el desarrollo de la etapa. Bien, bueno, como se ha comentado aquí, este año Ekin celebra 60 años, el 60 aniversario. Y la verdad es que para nosotros es un auténtico honor participar en la Itzulia y dar nombre también a la etapa que atraviesa la localidad, el municipio, que ha visto nacer y crecer a Ekin. Eta gero, ba, ziklismo beti zen da guretzako pasiño bat, gero amets bape bai, ba, zelan ez, ziklista personala gure izan ginen, eta eukinaren aukerien korritzeko paisasko, ez da gira urte bat edo bizien, bat, oinatiko etapenan kilometro batean harrapa duen inuen, da, bestaten gaztezien nilure, bai, esperientzia politia. Eta gero, goretik honan inberroetan bai, egon da irakurtzen eta, ostra, pizkat emozionatuta nahi naz, ustot sortzaileetako bat nire Andreen akik ezala, oin ez dakit bat ema bizirik gehatzen den,
Eta egiz eta beti gotezan lanari buruz berbetan, berbasko ekin genion, beti gotezan arduratute eta jente langile gura ben, eta emprendedora zan, egiz eta. Eta zot, joer, zako mai ingurue eta zako kasualidade bizitza zan batzen gaituen.